Telesaiak eta pelikulak ire hobi jaituk, ezta? Bai, txikitatik nik uste, hori, pixat VHS garaitik natorni eta pasioz bizitet guzti hau, bai. Ona. Gainera, Gamsterran pelikulak eta olakuak asko gustatzen zaizkik, ezta? Bai, genero asko gustatzen zaizkit, baina egia dago izan daitekela igual nire kutxunena, bai. Eta telesai guzti horietatik zein de gogokoen dekena, o gehien gustatu zaikena, o barroaino iritsi zaikena. Bueno, asko daude, baina, soprano, de soprano. Sopranona. Noiz, nola sartu zitzaizun zaletasuna bain beste hola barroaino? Txikitatikan edo ja... Bai, txikitatik bai, baina egia da, bizkat, ariketa hau indetela urteen poderioz, zenien naiz oso konstiente izan noiz etorri zaidan hau, ez? Baina nik, orain pentsatzen jarrita, asko goratzea ditut adibidez, Aitonakin, umetan, ni Aitona moren etxea juten nintzanean, eta leheno VHS-ak aipatu izkizut, ez? Nola, etingabe jartzen genitun VHS-ak eta pelikulak, eta bizkat, nik nator, 80ko hamarkadako aurra izan da, nik uste 80ko hamarkadan jaio eta hazi eta ezi ginenok, badakagula lotura berezi bat pixkat garai hartako pelikula, jostailu, musikakin, ez? Eta gogoratzet, hori, Aitonakin edo Anaiakin, VHS-ek 20 berrik ikusten, Guniak, Spielberg, Indiana Jones, eta olakoak, ez? Eta gaina VHS-ak bakitu nola zian. Zematak gehiago jarri, zematak gehiago grabatu orduan da okerro ikusten zian. Izatezan formatuan daiko traketxa, ez? Eta hor bakat, gaina, anekdota kurioso bat, Aitona, zinezalea izateaz gain, behar zinezalea zan, futbolzalea zan, ez? Eta guatzen naiz, urte batian, moain gaina hasiko dela, munduko futbol txapelketan finala zan, ustet 80 dela izan zala, ez? Eta niri asko gustatzen zaidan txikitan Tiburon, House pelikula, House, marrazoa. Eta justo, gizakoak ikusi nahizun finala, egun hortan, finala zan, munduko txapelketana oso futbolzala, eta karo, amonak beti, hiloben alde, beti. Eta ni, House pelikula gutxinez 20 aldiz ikusita, baina ni justo ikusi nahi nun gau hartan. Bueno, azkenian amona arrazoi zein, nei. Eta Aitona gaixua gaitu zen futbol finala ikusi gabe, eta ni House pelikula 20 aldiz ikusten. Orduan, olako anekdotak... Osa hori ez de gordun guantxen ere txian bakarri gertatzen. Guantela 20 urte eta 30 gertatzen guan. Gertatzen. Lasaitzen hasi nago. Orduan, olako anekdota txiki goratzeitut, eta nik uste, hori, pasio hori edo, txikitati datorki dala, pixkat Aitonakin edo lotzen duten zerbait da, nik uste. Ados. Ta ire ustez gaizka zein dek 80. hamarkadako pelikuluaik onena? Claro, hemen 80ko hamarkada, nik uste badala hamarkada bat, bereziki idealizatzen dana, nik kariñoz gogoratzen dut, baina, bueno, orain dela urte batzuk Stranger Things telesaia estrenatu zen, eta pixkat egiten dio referentzia hamarkada horri, ez? Lehen esan dizut, ez? Garai hartako jostailuak eta musikak eta pelikulak kariñoz gogoratzen ditut, ez? Bazen hamarkada bat nahiko berezia, eta nik, bueno, zalantzari gabe, abenturazko generoa, bueno, pasioz bizinun gustazitzaidan, Spielberg, ez dakit Indiana Jones eta olakoak, ez? Baina pelikula bat aukeratu beharko banu, ez dakit onena den, baina nik uste badela belaunaldi baten ikonoa da Goonies pelikula. Nik uste Goonies pelikula badala, batez ere 80ko hamarkadan, jaio ginen artean, pelikula oso berezi bat. Ze urtetakoa izi? Ni 80koa. Ni 85, hortxe gitxaude. Hortxe. Eta Goonies pelikula bada, ez dakit onena dan, ze, claro, gero ja kritiko betaurrekoa jarrita, haude gauza batzuk igual urten poderioz pixka sartu indiala, ez? Baina nik Goonies pelikula aukeratuko nuke, badalako berezia, eta abentura lurrin hori nik uste pantalla zeharkatu iten dula oindikan gaur egun, ez? Oso berezia da niretzat Goonies pelikula. Eta hori zeatik handek, hori, adibidez, nik ere baina esan eta pelikula bat ikustei, behin, bi, iru, lau, 30, aldiz. Batez ere ume txikik, eta gauzetik, berri hori nahi, eta nire, a ver, manez, zertan nahi aiz, ikusi guandala 3 egun, guandala 7, eta ni usteat, dakienian, aztek ja parrez, etorri baino lehen nuo, aztek ja neharrez, ja zetorreken nahi behira, baino, igual, txikilla izenean gustatu zezaik zer etorrikoan, igual lasaiago ikusten dugu. Bueno, gurosak zirikatzeko ere izatea batzutan nik uste, ez? Kontra emateko, baina nik uste dut, segurtasun puntu bat emategiela aurrei, ez? Edo txikitan gene, azkenan ezagutzen dezun zerbait da, pelikulan sorpresak edo baldin badaude, ja ezagutze dituzu, bakizu ze pasako dan, ez? Nik uste umei gustatzen zaiela jakitea ze pasako dan, ez? Eta sorpresa horiek eta hasieran baina hori oso kuriosoa da, neriak igual hori goxatzik, aita, etorri, guain hau gertatuko, Hoi da. Eta nik uste txikitan nire olako pelman nintzala, eta horregatik Goonies pelikulakin edo House pelikulakin edo, olakoak iten ditula, ez? Nik uste hori izan daiteke larrazoietako bat, ez? Baina kurioso da, oain ala ere, 38 urtekin, ala ere, ni jarraitzen dut pelikulak eta telesaila asko 20 berriz ikusten. 20 aldiz ez, baina igual 5 o 6 aldiz. Eta askotan aurrenengoan ez dituken ikusten gauza, bigarrengoan da hirugarrengoan kontuatu itea izela. Eta gauza desberdinak harrapaz ditukela eta batzutan honeako eta txarreako, Bai, Bai, ze zorionez, oain gaur egun, daude gauza asko adibidez,
genero ikuspegitik eta emakumeen irudiaren tratarera dagokionez, pelikula asko oso gaizki sartu dira. Claro. Osa, haude pelikula, ni adibidez Hitchcock zalea naiz, asko gustatzen zait Hitchcock. Baina Hitchcocken pelikula batzutan, emakumeak eta nola irudikatzen dituzten da, negargarria, ez? Negargarria. Baina, bueno, hoi da ariketa, ez? Gauza da, gaur egungo betaurrekoekin ikusi, jakin kritikatzen, jakin ikusten hori gaizki zegoela, baina, bueno, pelikula hori egintzen kontekstu jakin baten, garai baten, eta hori ulertu behar da, ez? Eta garaia dia, eta zorioneko, eta zoritxarreak. Bai, hori da.